botatzerago. Ikusi, Bertoneko despedida. Bai, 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 kaixo, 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 bai, bai. Bai, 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 kaixo, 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 kaixo.
Eskerrik asko, etortzen aitik. Bitxia da, ez gaudien beste, baina iaia Euskal Herriko herrialde guztietat, edo arabar bat badago? Bai? Ez? Eta gara barra? Arabarra! Arabarra! Trebiñoarra, bai. Trebiñoarra, ondino arabarra guau baino ez dago. Naparrak, lapurditxarrak, bizkaitarrak, ba, gipuzek ere, ba, denetarik, oso ondo. Eta beste bat hor, zure herriko kua gainean. Azpeitiarrak. Hori da. Orduan, herri desagertutako herria, behitu ondino ze interesa nazionala sortzen duen. bueno, Hector Gehienak izagutzen dugu, ez da? Hector Ortega, historialaria, kasetaria ere, edo bintza kasetarian posibilizara. Eta, bueno, kontatuko abenzik prestatu duen gaur, ez? Gauza bat, igual baten bat, ezin ez bada, etorri edo urbildu edo mengo txarla guztiak, lehenengo tain, horren zuzenean emititzen ari da, internetetik, YouTubetik, paia konpartza kanaletatik, eta, bueno, gero registratuta geldituko da. Orduan konsultatzeko, edo gaur etorri ezin ez duen bateri komendatzeko, eta bar, hori aukera dago beti. Paia konpartza YouTubeko kanalean sartzen da, eta hor ikusten dira leio batzuk, eta en direkto jartzen dena, edo zuzenean jartzen den leio hortan sakatuz, hortxe aukera dago ikusteko bai gaur Hectorrek aritiko duena, eta egindako beste batzuk, bai. Orduan, gaurko metodologia, ba, beste guztietan bezalaze, lehenengoz Hectorrek aurkeztuko du ekartzen duen lana, ordu bat inguru, ez? Aurkezpena izango da eta gero aukera egongo da baten batek zerbait komentatu nahi baldin badu edo korregidu edo galdetu edo zen gauzetarako baita ere aukera egongo da, bai. Orduan Hector, zure txanda. Bueno, ba, arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi etortzeagaitik, eskerrik asko paiako lagunei gonbidatzeagaitik, iaia behartzeagaitik, baina baina bueno, pozik egin dudan lana da eta bueno, bakarrik esatea hasi orduko, ba, nik ere esan behar dudala garai batean ibili nintzela Begoñako gauzak ikertzen eta hola, baina azken urte hauetan ez nazi ibili. Orduan alde batetik, ba, hori, heldu nintzen lekuraino eta ba, urte batzu pasatu dira eta niri Homer Simpsoni bezala, ba, datu berri bat sartzen zaidanean buruan, datu zar bat galtzen da. Orduan, ba, ez dakit oso ondo, igual zalantzari badaude edo hola, igual ba zuen galderak edo zuen kontuak ba, argitzerik edo erantzuterik eukiko dudan. Baina, bueno, bestela ba, bilatuko dugu beste moduren bat, ba, zalantzari badago edo zeozer ba, argitzeko. Ez? Eta, bueno, gaurko gaia izenburu moduan ipini dugu hori, ez? Galdutako herria berpiztera goaz. Askotan gertatzen da Begoñarekin, jendeak ez daukala oso argi Begoña esaten dugunean zer dan Begoña, nondik nora joan dan, noiz izan zen anexioa, noiz izan zen herri independiente bat, errepublika eta hori guztia, ezta? Orduan egingo dugu ibilbide bat, ez dakit ordu bete, edo, bueno, ematen duena, baina zen gehienez ordu bete, hori bai. Baina, bueno, igual gauza batzuk geldituko dira, komentatu barik. Eta besterik gabe, bagoaz lehengo irudi honekin eta hau da Bilboaldeko lehengo argazkia. Esango dugu 16. mendean egin zuten munduko atlas moduko batean agertu zen eta hemen ikusten dozue, ba, gaur egun zazpikaleak direnak oso errezak die identifikatzeko, ezta? Eta ez dakit hain errez ikusten dan gero, ba, Begoñanon egongo litzateken. Altzatu beharko naiz. Baina Begoña izango zen, hau da atxuri, horro ikusten dana da gizakunde komentua, orduan, atzera dagoen guztia hortik ikusten dien baserri horiek, hemen bidetxo bat ikusten da hori da Zabalbide, eta hor, ez da ondo antzemate, baina hor, Begoñako eliza dago. Eta ganera, eliza dago eraikuntza prozesuan. Gaur egun ezagutzen dugun bezala, bakizu eliza 16. mendean handitu egin zuten, gaur egun ezagutzen dugun bezala, zoritxarrez hemen ez da oso ondo ikusten, baina hor dago eta hau ere interneten dago irudi hau bilatzen baduzue Civitates da liburuaren izena eta hor Bilboko irudia bilatzea besterik ez da.
eta ikusiko dozue. Eta hor dago Begoña. Eta orduan, kontu, pentsatzen badugu Begoña nondik nora llegatzen zan, ba, llegatzen zan iaia Deusturaino. Deustu izango litzateko labara de Portugalete ipintzen dagoen lekuan, azpian dagoena, hori da Deustu, hor dago Banderas mendia, Elorriaga mendia, eta atzean dagoen guztia Artxanda da. Orduan, bueno, zergaitik gatoz honekin, ba, Begoña sortu zanean, edo Begoñaren ganeko lehengo notiziak, erdiarokoak dira, utziko dugu alde batera, ordu bete bakarri daukagu, Artxandako trikuarriak, Bekuniako balizko iria, eta erdiarotik hasiko gara, ez? Eta Begoña aipatzen duen lehengo dokumentu, 12. mendeko dokumentu bat da, ez digu gauza handirik esaten herriaren ganean, eta gero bai aipatzen da Bilbo fundatzeko agirian, fundazio agirian. Eta hor bai esaten da, Bilbao de parte de Begoña, Villa, eta ez dakiz ere, ez? Uban argi dago Bilbo Begoñatik bere izten duela, eta aipatzen du ere, geroago, el monasterio de Begoña, orduan Elisa ere aipatzen du. Monasterio esaten duenean, hau oso importantea da guretzat, sasoi hartan badirudi, ikertzaileek hala diote, basan eizuela gauza bi, batetik, Elisa bat zala eta Elisa horrek patroi bat zeukala, eta patroiak normalean jaun laikoak ziren. Osea, patroi Elisak jaubea zeuken. Eta bestetik, monasterio esaten zioten bebai, haren inguruan komunitate bat, komunitate herri bat osatzen baldin bazan. Orduan, horrek iradokitzen du Begoña basala geroago euskeraz Elizate deitu zana. Herriak antolatzeko modu bat. Bizkaian, herri mota bi sortu ziren erdiarotik aurrera. Hiribilduak, jaunak, gero Gaztelako erregek, baina printzipioz Bizkaiko jaunak fundatutakoak, foru berezi bat ematen ziren, Bilbo horietako bat zan, eta bestea zan Elizatea. Eta badirudi ja Bilbo fundatzen dutenean, Begoña basala, hori seguru da, Elisa ere bazala, eta bazegoela herri moduko bat. Bilbori, fundazioa girean, eman zizkioten, baiaia hemen ikusten diren lurralde guztiak, lurralde zabala eman zioten. Gaur egun Bilboko udalerria osatzen duena, gutxi gora bera da fundazioa girean agertzen dana. Baina hori, askotan pasatzen zen fundazioa girietan. Adibidez, Bermea hori ere oso eremu zabalak eman zizkioten. Eta Bermeo gero, kontserbatu edo gauzatu ditu. Eta Bermeo gaur egun, ba, hiribildua izan zan sasoitik ona, ez du galdu, bueno, galdu du apur bet, bakialdean, baina iaia ez du galdu lurralderik. Baina Lekeitio hori edo Portugaleteri ere eremu zabalak eman zizkieten. Eta gaur egun Lekeitio eta Portugalete ezagutzen dituzue oso udalerri txikiak dira. Duan, ez ziren gauza izan, euren fundatzaiek aitortu zizkieten jurisdikzioak, zera, jurisdikzio hori eusteko, ez da? Eta Begoña, ba, erdi aroan, esan dugu 1300 urterako badirudi herri antolakuntza bat bazeukala, eta badakigu 1436 urtean Elizate moduan funtzionatzen zuela, ze badago urte hartako agiri bat, esaten duena, ba, esango dugu, udal akta bat. Eta hor, esaten da, baselan bildu diren Begoñako auzoak, esaten du fielak, alkateak, Elizatetako alkateak, fielak, fiel esaten zieten, ba, fielak nortzuk ziren, eta zertarako bildu ziren, eta zelan onartu zituzten gauza batzuk, ezta? Orduan, ordurako 15. mendean, Begoña Elizate bazan. Zer gertatu zan? Ba, Elizateak baldin badaude Bilbok berez, beretzat nahi zituen eremuan, edo eremuetan, ba, gatazka bat sortzen da, ezta? Bilbok aldarrikatzen zituen bere mugak, eta Begoñak bere herriaren defentsa, eta berdin Abandok, eta berdin Deustuk, ez? Orduan, 1500 urtean, ba, auzia amaitu zan, Kueto lizentziatuak sententzia bat eman zuen, Bizkaiko korregidoria zan, hau da, Bizkaiko, esango dugu, agintari nagusia, eta hor erabaki zuen, ba, zeitzuk ziren mugak, eta muga horiek, erabaki hori oso kaltegarri izan zen Bilborentzat, ze aitortu zituen
elizate, hiru elizateen mugak. Eta aitortu zuen Deustu, aitortu zuen Abando, eta aitortu zuen Begoña, ez? Orduan, lege zaharrean, hau da, 1500 urtetik, anexioa izan, lehenengo anexioa izan zen arte, lehenengo anexioa 1860 urtean izan zen, beraz, 1760 urtez, Bilbo, egon zen, iaia zazpikaletaraino mugatuta. Hemen daukazua, 1823 urteko plano bat. Ikusten da? Ulertzen dozu ezer dan, ez da? Hauek dira zazpikaleak. Izkila honetan dago gizakunde komentua txurin, eta marra hori da elizatea eta hiribilduaren arteko muga, Begoña eta Bilboren arteko muga. Zuek gaur egun joaten bazarete gizakunde komentura, izkina batean, horma batean, oraindik dagoan, mugarri txiki bat, eta alde batean ipintzen du Bilbo, eta beste aldetek ipintzen du Begoña. Hortxe, hauxe esan muga, Ikusten duzu hor, adibidez, Etxebarrieta nahien plaza, Unamuno plaza, ba, erditik ebagita. Azkau kalea, eta hor, marka gorri ilunago bat dagoena, hori gaur egun Bilboko udaletxea da. Eta ikusten duzu, sasoi hartan zan, San Agustin komentua. Eta ikusten duzu, marra iaia erditik. Ebakitzen duela, eta horra metzen da. Eta ja, kanpo bolantin jazten dana, hori Begoña zan. Ikusten duzu, ze txiki zan lege zaharrean Bilbo. Ka, hori esan bideragarria Bilborentzat. Eta lege zaharrean alegindu zan horri bueltea moten, gero aipatuko dugu kasuren bat zelan egin zuen, baina txuen lortu. Eta orduan lege zaharra amaitu zanean, hau da, foruak kendu zituztenean, edo foruak lehengo murriztu eta gero kendu zituztenean, orduan Bilbo bai ikusi zuen zirrikitu bat Espainiako kongresuaren bidez eta gobernuaren bidez anexioak bere lurraldea zabaltzeko eta anexioak gauzatzeko, ezta? Eta 1761 urtean ja onartu zioten Espainiako kongresuan anexioak irekitzeko bide bat, eta 1860 urtean lehengo anexioa egin zuen. Eta anexio horretan, batez ere Abando bere ganatu zuen. Hemen ikusten duzuen plano hau 1923 da. Eta hau Bilbo zan orduan. Duela 100 urteko Bilbo. Orduan, hemen ja gauzatuta dago Begoñako lehengo anexioa, Begoñari oso zati txikia konturatzen bazarete, ba, egin dutena gutxi gora bera da, lehen ikusten genuen marra bat zazpikalei oso atxikituta, eta egin dutena da apur bet gorantza eraman. Tarduan eskuratu zuten Larraga buruko aldea, Soloko etxe, Kanpo Bolantin, alderdi horiek. Eta batez ere, anexioaren bidez lortu zuten Abando. Hori izan garai hartan Bilbok zeukan interesik handiena. Esan eremurik errezena, hiri zabalpen bat egiteko, zabalkunde bat egiteko. Orduan, Abando, 1860 ia gehien hartu zuten, gaur egun Bilboko zabalgunea esaten dioguna, orduan eskuratu zuten, Abandoko udaletxea Albian zegoen, eta Albiatik etxetxura lakasilara eraman behar izan zuten, baina, klaro, gero ikusi zen barria etzala ja bideragarria. Eta 1880 urtean, Bilbogia Abando osorik hartu zuen beretzat. Orduan, hau bazan Bilbo, ba, horrelakoa zan Begoña, anexioa baino lehen. Ez dakit oso ondo ikusten dan. Dolaretxe agertzen da hor, hemen daukagu Ibaizabal Ibaia, Bolueta, Uribarri, Uribarriko berez auzo gehiena oraindik Begoñan zegoen, eta gero baserri aldea. Ba, gaur egun Santutxu dana, Otxarkoaga, Txurdinaga, eta Artxandako aldea, Agirleta, eta hori zen. Herri bat, oraindik, ba, bere zabalera
nahiko txorekin eta bere bitartekoekin. Eta hori da, azken anexioaren azkenengo fasean, ba, aurten egun urte betetzen dira, Bilbok bere ganatu zuela Begoña eta Abando, eta baita ere Lutxana, Erandioko zati bat, dana bere ganatu zuen. Bueno, ni berbetan nago edozein gauza galdetu lasai, ez dago esan beharrik. Bueno, orain arte planoetan ikusi duguna, ba, orain ikusiko dugu argazkietan. Honek badauka antzapur bet hasierako irudiarekin, ez da? Iaia perspektiba berdina da. Orain hor bai ikusten dugu argi Begoñako eliza, ikusten dugu Santa Monica, apur bet arantzago Santa Clara, hemendik gora doan bidea Zabalbide da, hor dago kartzela egin berria, Larrinagako kartzela. Argazkio da 1874. urtekoa. Orduan, lehengo anexioa egin berria dago, baina oraindik goiko partea herri independente bada. Hemen daukazue gizakunde komentua, eta oroar ikusten duzue Begoña oraindik dala, ba, urtietan, mendeetan izan dana. Baserri herri bat, baserriak banaka barreiatuta herrian zehar, eta arloak, soloak, hortuak, eta batez ere mahastiak, ba, iaia, egal guztietako. Kontuatzen bazarete, Zuaitzik edo Zuaiztiak ba oso gutxi dira. Zazai hartako Bizkaian hori ere ohikoa zan, ze ia, bueno, alde batetik Zuaitzekin gaixotasunak izan ziren eta kalte handiak egin ziren, eta bestetik nekazaritza produkzio handia behar zan, ze askunde handia izan zan populazio aldetik, eta bueno, ba, jatekoa behar zan, ez? Hor goian, hemen ez da ondo ikusten, baina ez dugu esango zen nik orain ez dut ikusten. Baina, bueno, hortik dago ere tabako fabrika, Santutxun gaur egun Unzeta parrokoaren etxemultzua dana. Eta, bueno, ba, hor zeuden, emakume langileak, zigarroak egiten. Eta honen osagarri, askotan Begoñari buruz hitz egiten dugu, eta alderdi hau ahaztute egiten zaigu, hau ere Begoña zan, hemen ikusten dugun guztia. Hau, justu teorian, 1870. urtean egindako argazki bada, eta orduan izan zen anexio, orduan bilakatu zen Bilbo edo pasatu zen Bilbo izatera. Beko alderdi hau. Identifikatzen duzu, ez da? Kampo Bolantin, lehengo etxeak jasi dire hemen egiten, burgesiaren etxeak, eta hor ikusten duzue, eta horregaitik ekarri dugu argazki hau ona, Uri bitarteko uartea, urbitartea Bilboaldeko euskaldunek esaten zuten bezala. Eta historia kuriosoa dauka, ze hori, hor ikusten dugu uarte ibaiaren erdian, baina uarte artifiziala da. Hemen kontua da, berez, Ibai Zabal goitik joaten zan, eta 17. mendean erabaki zuten urilolak, goldeak eta saiesteko eta bar kanal berri bat egitea. Eta ireki zuten emetik. Eta orduan zati hori berez Begoñakoa zan, baina gelditu zen ibaiaren erdia. Eta gero azkenean badakizu zer egin zuten. Ibai Zaharra lehortu egin zuten eta bete egin zuten. Eta orduan orain Begoñakoa zan zati hori eskuinaldean zegoen, eskuinibarrean zegoen zati orain, zati hori orain ezkerraldean dago. Hori izan zen Begoña. Bai. Hori Begoña, lurraz Begoña zan, baina erabilera Bilboko udalak egiten zuen, ze Bilboko udalak erosi zuen. Osea, jabetza Bilboko udalaren zan. Bueno, eta herriarekin hasi garela, lehengo udaletxea. Argazki hau, egon dala urte batzutako erakusketan erabili genuen, eta bueno, guri orduan asko gustatu zitzaigun, eta herria izpide ekartzen dugunean, lehengo udaletxea ekarri behar dugu, ez? Eta bueno, hori izan Begoñako udaletxea. Egia esan da, udaletxea aipatzen dugunean, esan behar dugu
Lehengo udala, edo lehengo udaletxea, Begoñan, hasieran aipatu dugunaren ildotik, eliza izan zen. Elizate guztietan bezala. Herritarrak, gizonezkoak, etxe bakoitzeko bat, biltzen ziren elizan. Eta hor erabakitzen zituzten herriko kontua. Normalean ganera egiten zuten, domeketan, mesa entzun eta gero, mesa nagusiaren ostean. Baina, bueno, gero 18. mendean badakizue, ba, alde batetik herriak asko hasi ziren, bestetik ba, bueno, ba, osea, batzar hori badirudi zaratatxuagoak eta gatazkatxuagoak bilakatu zirela, eta herri guztietan ja hasi ziren pentsatzen udaletxeak egin behar zituztela, ez? Eta adibidez Deustukoa ere sasoi 18. mendearen erdialdean egin zuten, eta hemen be bai, 1764. urtean. Ba, gero lehenengo karlistadan ondatuta gelditu zen, eta 1856 beste bat egin zuten, bigarren karlistadan ere ondatu zen, eta bueno, gero konpondu zuten, eta hau hemen ikusten duguna da. Unetxo bat, jartzen du goian, Casa de la República. Bai, ordua, Bizkaian, lege zaharrean, elizatei, erderaz, esaten zitzaien edo anti-iglesia, edo, edo república. Etzeukan guk ematen diogun kutsu politikoa. Republika bazan, herritarre, bueno, herri bat. Zein urtetako garrazkia? Hau 1900. urtekoa. Kofradia elizateren horreko kultua da. Bueno, ez que kofradia asko egon dira. Elizaren kofradia, diozu? Ez, kofradia, nire etxezan. Ez que... Elizan egite zuten txaldaka, bai. Baina nik dituna da, nire pasarri zen, kulta hori txezala. Kofradia. Bai. Eta gero San Isidro kontu eta hori, ba, kofradia, kofradia. Bueno. Eso alein dagoen kofradia. Uh-huh. Ez dakit ondo zuk zer dinosun. Nik dakidana Begoñari buruz da kofradia bi egon zirela, lege zaharrean, bata Begoñarrek osatzen zuten eta bestea Bilbotarrek. Ze Begoñako elizak dauka berezitasun bat. Normalean herri guztietan eliza bere herriarena da eta bere herriarena zan, bueno, txartu esaten nago, ez da hori. Normalean, herri, Bizkaiko herri guztietan lege zaharrean, herri bateko abadea izateko, herri horretakoa izan behar zinen, herri horretako semea. Eta eliza horretako abadeak biltzen ziren kabildoa, kabildo esaten zen, ba, elkarte batean, hor zeuden herriko abade guztiak, edo elizgizon guztiak. Begoña, zailbuespena da, ze Begoña ziratik Bilbori lotuta dago, eliza kontuetan. Eta orduan, kabildo bakarra zegoen Begoña eta Bilborako. Eta horregaitik zeuden ere kofradia bi, bata Bilbotarrena eta bestea Begoñarrena. Eta badirudi, bueno, bakoitzak bere zereginak eukizituela, desberdinak, baina auziak ere eukizituzten tartean, eta 1804. urtearen bueltan, Bilbotarren kofradia desegin zuten, legeak aginduta, eta esan zieten, nahi baduzu kofradia bateko kide izan, Begoñarren kofradian sartu behar duzu, baina ezin dira egon bikro kofradia kofradia hoien helburua zen elizari laguntzea, Begoñako elizari laguntzea. Eta bueno, ba, dana dela hor gero sindikatuaren kontuare badago, eta ez dakit noraino bat eta bestean astuta dauden, ja 20. mendean, dino. Bai, bai. Bai, bai. Baina hori ja fenomeno berriagoa da, eta hori bai lotuta dago sindikatuarekin, Luginen o baserritarren sindikatuarekin, eta hori 20. mende hasierako kontu bada gehiago. Bai, bai. Bai, bai. Udaletxea, elizaren atzealdean zegoen. Orain plazatxo bat dago, hor, eta gero usteot argazkiren batean ikusiko dugu argiago, atzealdean zegoen. Errepidea pasatuko litzateke iaia udaletxea dagoen lekutik. Bueno, Zumalakarregi bai, baina Zumalakarregi Azpiti pasatzen da, baina Zabalbidera igotzeko bidea hori
bai, rotonda, bai, hor gero eskolak ere bazeuden, eta Begoñako eskolak. Ia, hemen, urrengo argazkian, hemen ikusten duzu Elisa, eta hemen ja, igual, hobeto kokatuko zari. Hau ekarri batez ere, oso bitxia dalako, ematen du Wester bateko irudi bat, ez? Dana behiak, eta libratu zarete, baina zina zenean argazki bila, topatu ditut, nik uste dut hau Eulalia baituak egin zuela, argazki hau, eta Eulalia baitua dauzka horrelako argazki pilo, eta nik uste dut egun batekoa diela danak. Eta oso polita, ez, behiak leku guztietatik. Eta, bueno, hemen ikusten da, atzean dagoen eraikina Begoñako eskolak dira. Angoa, eh? Hau Boluetako eskola da, herri bezala, honekin esan nahi dudana da, Begoñak bere bete behar guztiak betetzen zituela, eta adibidez, ez zuen bakarrik eskola bat sortu udaletxe ondoan, sortu zuen Uribarrin bebai, eta sortu zuen Boluetan, hau ja desagertuta dago, hemen ikusten zuena, hemen ekarri dizuet, Begoñako zigilua. Eta hemen ez dakit oso ondo ikusten dan, baina hor dago hau aurresku bada, suposatzen dugu Begoñak udaletxe aurrean, ez dakit ondo ikusten dan, txistularia, sokadantza, eta hor dago Sarasolatar bat dago hemen, esango ditu kerrez banago hori Matia Sarasola dan, dakit ondo ikusten dan, eh? Eta erdian dagoena fiela da. Eta ikusten duzue lantza bat dagoela, eh? Gorantza, berez bi daude, bi ikusten dira, eh? Hore dira txuzoak. Eta hori izan fielak bere agintea erakusteko, osea, tresna, eh? Orduan, txuzo hoiek Begoñako, osea, ez, subiranotasunaren eta agintaritzaren erakusgarri ziren. Alkate, eske, ez dakit ze fetxakoa da, segurutik alkate bakarra egongo zan ja, hau 1900garren urtekoa da gutxi gora bera, eta suposatzen dut erdikoa dana. Makila gazta, bueno, bai, makila bi dagoz. Ah, bai, makila daukana, bai, agite makila. Erdian dagoena, hori izango zan, bai. Eta, bueno, hau ekarri dugu ikusten da hor Arbitrios Municipales de Begoña, hau Polboretxe bidean zegoen, eta, bueno, honekin esan nahi duguna da, ba hori, udaletxe bazala, udal bat, zerbitzu guztiak ematen zituena, eta kobratu ere, egiten zuela hor, bueno, atxe egingo dugu, emakume hori, bere astodun hori, bere astoarekin, ba, segurutik, kanpotik ekarriko zituen, beste udalerri batetik ekarriko zituen bere generoak, eta orduan hor deklaratu, eta dagokion, ezea, zerga ordaindu behar zuen, ez? Hau izan zan, Begoñako, ez da egiten du ikusten da, bai, karnizeria de Begoña, ba, Begoñako udalak 1860garren urtean usteot, proiektatu zuen, zera, arategia. Orduan, arategiak ere herriko zerbitzuak ziren. Normalean bat egoten zan herriko, eta hau da, lehen aipatzen genuena, zuk ezagutu duzu, usteot, gaur egun, alboko arbolak baino ez diela gelditzen, baina, bueno, Luginen, baserritarren sindikatuaren egoitza. Hau izan da, Begoñan, batez ere 20. mendeko Begoñan, ba, garrantzi handiko leku bat. Eta Begoñak egitu bebai, bere, hau, zuetako gehienek, segurutik ikusi dozu ez, da? Pena bada, zer gertatu zan, zelan utzi zuten gero, dakit orain didagoen, gero ipin zuten hola txiki-txiki Begoña, eta ez dakik gero ja lotxatuta kendu zuten, edo oraindik hor dagoen, baina Arri eta Tabernaren ganean, claro, hemen ikusten dugu hau, herri askotan kartel hauek diputazioak ipini zituen, eta oso baloratuta daude, ze sentitzen dira herriaren ondarea diela, ez? Eta herria arro erakusteko moduko zea, ez? Begoñan, ez da gorde, eta, bueno, esan nahi nuena da, hemen ja, lehengo anexioa eginda dagoela, ze bestela, muga esen hemen egongo, muga askoz berago egongo zan. Mila sortzion da 1860garren urtetik.
Osa, lehenengo anexioa egin zanetik, bigarren anexioa egin zen arte. Gero, ja, bigarren anexioa egin zanean, kartel horrek logika guztia galdu zuen, baina hor iraun zuen. Eta, bueno, erakutsi ditugun herriko ikur guzti hauek, ba, neurri handi batean, galdu egin dira, ez? Koldo askotan esaten du, Koldo Urrutiko Etxeak, ba, Begoñako herritik, iaia Eliza bakarrik gelditzen dela, Eliza eta Kamposantua. Hori da. Ba, zoritxarrez hola da. Eta hemen ekarri dugu albiste hau, ba, zelan herriko etxea, udaletxea bota behar zuten. 1917 urtean bota zuten. Eta berarekin batera, ba, joan dia desagertzen, iaia ikusi ditugun ikur guztiak. Zer gelditzen da? Ba, gelditzen dira Uribarriko eskolak, okeres banago handago eskultura hau berez Begoñako eskolakoa dana. Ez dote ukin astirik topatzeko nok egindakoa da, baina Begoñako eskultore batek egindakoa da. Hori bere momentuan begiratu genuen, eta bueno, baina datu topatzeko erresa da. Eta gelditzen da, lehen aipatu dugun bezala, Eliza, gelditzen da Kanposantua, eta horregaitik niretzako oso importantea da Aranzadik egin duen lana, azkenengo urte hauetan, Bilboko udalaren eskariz, ze, bueno, horre, nik uste dut, Begoñaren ondarearen parte garrantzitsu badala, eta nolabait, balio hori igual aitortu gabe gelditu altzala, ez? Eta Aranzadik egin duen lana oso ona izan da, eta nik uste dut danon begien aurrean ipini duela, ba, leku horrek daukan balioa, ez? Eta, bueno, ba, Begoñarekiko nolabaitekoa txekamendu daukagun guztiontzako, ba, leku importante bada, ez? Eta hemen ikusten dozuena, okeres banago, zure argazki bada, ez? Andoni? Bueno, gelditzen dira mugarri gutxi batzuk, oraindik ere mendiletan, lehen aipatu dugu, zelan dagoen bat gizakunde komentuaren kantoi batean, badago beste bat ere Maionako futbol zelaian, eta badira ere mendiletan, ez? Eta Andoni topatu zuen, Deustu eta Begoñaren arteko muga, nor hartzen da tipera erreka badator, arkotxa, eta erreka horren inguruan, Zarandona, bai, Zarandona edo Pikotamendi mendiaren... Bueno. Bueno, ba, hortxe, danak gulertzeko non esaten dugun, hortik zegoen. Bueno, orduan, gaurko asmoa hori izan, apurbete azaltzea herri bat izan dela, nondik nora joan dan, Xumeki bada ere, eta orain bigarren parte batean, ba, planteatu beharko genuke, ba, orain hori, 100 urte betetzen dala anexiotik, Begoñako herria izan zanetik ia dana desagertuta dago, ia dana galduta dago, jakina, garai hartako pertsonak desagertu dira, eta herri kontzientziaren nahiko apala edo desagertuta dago, ez da, jente asko ez daki Begoñan bizi den arren, ez daki Begoña izan danik ere, ez. Orduan, ba, bueno, ba, galdetu beharko genuken irustez, ba, zer gogoratu behar dugun, zer gaitik, zertarako, eta zelan, ez? Eta, bueno, nik horri ikusten dudana da, historia beti aldatzen dela segun eta ze galdera egiten diogun, ze interes daukagun, ez? Orduan, historia berez bat da, baina guk zer jakin nahi dugun, bilatuko ditugu, ba, hori jakiteko, ba, bideak eta lorratzak eta bar, ez? Eta badago aukera bat. Eta aukera bat dana topikoena, ez? Eta nik uste dut arrisku hori badagoela eta, bueno, espero dut saiestuko dugula, baina badago, ez? Orain demagogia apurbete ingo dut, baina, bueno, adibidez, duela 20 urte, ba, Bilbok 7. mendeurrena ospatu zuenean, ba, horrelako gauzak egin ziren, ezta? Orduan, hemen ikusten badozue, agertzen dienak, 1989 gizonezkoak dira, gehienak aberatzak, enpresariak, eta ia danak erdaldunak, eta ikusten badozue, ez dago euskeraz ezer, bara.
eta ez zuen, honek ez zuen inongo keskarik o publikoan behintzat edo debaterik piztu, ez da? Eztabaidari piztu, ez? Guk ere, orain, Begoñari begiratzen badiogu, ba, gelditu algara Begoñako amatxurik, hau da, 17. mendeko irudi bat, ba, akigu Begoñako amatxu, edo zer arazo konpontzen dituena, eta asko maite dugu bilbotar guztiok, eta bilbotar eta matzorriok, eta deustu arrok egual bebai, ez dakit. Hori aukera bada, hor dago Begoñako ama Virginia. Beste aukera bada, gogoratzea erromeriak. Zelako prozesioak egin dien Begoñarako, Begoña zelako otoitze da eta fedegune izan dan, hemen ikusten duzu jendea zabalbidetik gora igotzen, hor atzean frontoia dago eta hau ekarri dut batez ere behi bat dagoelako berriz ere. Behi bat, ez dakigu zer gaiti, baina prozesioaren buru umeekin. Orduan, bueno, ba, bere grazia dauka. Eta adibidez hau, ba, ja nahi baduzu klasikoagoa, ez dakik Guardia Zibila edo militarra da, baina bueno, hau da Begoñako Andra Mariaren koronazioa 1900. Urtien. Fededunak, agintariak eta bar, ez? Eta gero, hirugarren topiko bat, ba, txakolinak, txakolindegiak, festa, soriontasuna, bilbainadak, en la cuesta Zabalbide venden buen txakolin gorri, ahí solemos juntarnos muchos chimbos y machorris. Bueno, aukera bat da. Baina, bueno, beste aukera batzuk ere begiratu beharko genituzke, ez da? Hau Garaizar txakolindegia da, 1889. Urteko irudi bat, hemen ere bilbotarrak, txinboak eta matzorriak egongo dira, seguru. Baina, ez dakit, txakolindegi begiratzen badiegu, ba, igual begiratu beharko diegu, ba, Begoñako baserritarrei, ez da? Igual etzien hain zorgiontsuak, txakolin edaten zutenean ere, eta igual jakin behar dugu, eta gogoratu behar dugu, ba, legezaharrean Begoñako baserrien 1980 ja 1700. Urtean, osea, errenteroak ziela, ziela etxagunak. Eta 1800. Urtean, Juan Carlos Enriquez historialaren arabera, populazioen 2 zeukan herriko ondasunen 1980. Orduan, bale, baserritarrei hitz egin behar dugu, baina datu hauek garrantzitsua dira eta egoera hau islatu behar da. Kogoratu behar dugu, honetaz aparte, amarrena ordaindu behar zutela baserritarraiek. Garai batean, hemen sagarrak ere asko batzen ziren, 17. mendera arte sagardoa egiteko, gero hori galdu zan, baina sagar horien gatik, mahatzan gaitik, artoa gaitik, garia gaitik, usta guztiaren 10%, teorian elizarentzat zan, baina gero ez zan elizarentzat. Hortik zati importante bat, Begoñako patroiarentzat zan. Ze, lehen aipatu dugu, Elisa esan herriarena. Elisa patroi bat zeukan. Eta patroia hori etxe bat zeukan, Elisaren ondoan, jauregi bat, Zumalakarregi, gogoratuko dozue, Begoñan zauritu zutela, Elisa ondoko jauregi bateko balkoian Bilbori begiratzeuela, ba, jauregi hori Begoñako patroiarena zan, ez? Orduan, zapalkuntza bazegoen, eta hori ere gogoratu beharko dugu, ez da? Ni Begoñako kasuan erena zauzartzen esaten, baina Bilbon bizi ziren. La bolsa, bueno, ez dakit zehazki nor bizi zan la bolsan, baina normalena bai Begoñan, bai Abandon, bai Deustun eta inguruko herrietan baserri gehienak ziren Bilbon bizi ziren familienak. Ja, batez ere 18. mendetik aurrera. Ze batzuk igual Begoñakoak ziren, edo Deustukoak ziren, baina Bilbora aldatu ziren bizitzea. Gero denborarekin berriro atea ziren Bilbotik, baina momentu horietan
Bilbora aldatu ziren, ez? Orduan, hemen daukagu emakume bat txakolina egiten. Hemen daukagu gazte bat idiekin eskola atzean dago, ikusten duzue. Hemen dauzkazue bendejerak. Bendejerak edo esne saltzaileak edo bietakoak. Hau Etxorierrikoak ziren, hemen doaz zera, Zabalbidetik gora, Agirletarantz, ba gero Txorierrira jisteko. Atzean, hemen barkatu, zoratuko zaituzte, baina atzean ikusten dira Karmeloko torreak. Eta, bueno, hemen kalderapekoak, kalderapeko bat, emakumeen lana Bizkaian, eta esango nuke leku guztietan, baina, bueno, ba oso ikusezina izan da, badakigu hori danok, eta, baina, ikusezina izan den arren, oso lan handia izan da, eta zorionez, ba, Eulalia Abaituak askotan atea zuen argazkietan, eta horri esker ikusten dugu. Bilbo Mari Sorki esaten zieten, ba, Sorkia buruan, Sorkia badakizue olako amantal txiki bat zan, eta Gobara esaten dabe Gipuzkoan uste dut, hori ikasi genion Maialen Lujanbi hori. Eta ganean ipintzen zuten, ba, edo saran bat, edo kaldera bat ura eramateko, edo, bueno, danadalako zera, beti garraiolari lanak egiteko. Hemen gure irudi klasikoenetako badaukagu, erromerillak Begoñan, Villamilen irudia, gutxi gora bera Lehenengo Gerra Karlistaren ostekoa da, segi ikusten da Eliza torrea ondatuta dagoela, eta, bueno, ikusten dugu txosna, jendea jantzan, tambol interoak, eta abarrez. Eta hau ekarri dugu ona, apurbe gogoratzeko, ba, erromeriak, bai, erromeriak gure klasiko bat dira eta gogoratu behar ditugu. Baina, kriston movida dagoz, eh? Kriston movidak, ze, adibidez, 1880. Urtean Begoñara erromeria egina izan zutenean, Gerra Karlista amaitu, Bigarren Karlista amaitu eta 5 urtera, Bilboko udalak debekatu ziren Bilboti pasatzea. Ja, baina ez gara ba danok Begoñako ama Virginiaren semealabak. Ba, bueno, bilbotarrak egun urte hartan ez, pentsatu zuten hori Karlisten jokaldi bazala Bilbo humilatzeko. Eta debekatu egin zuten. 1903. Urtean, koronazioa ez Bizkaiko patroi izendatu zuten Begoñako ama Virginia, eta orduan ere kriston prozesioak egin zituzten. Eta tiroka amaitu zuten, eta pertsona bat hil zen areatzan, Bilboko areatzan. Orduan, eskerreko sektoreak ja oso mobilizatuta zeuden erromeria hauen kontra. Eta ikusten zuten hauzala, hori, Karlisten eta eskuindarren, zera, ez, inposizioa. Orduan, bueno, kontuz Begoñako erromeriekin, ze saltza handia dago, eta ez dugu esango ja gero, Karlisten eta abertzaleen artean olako dema bat sortu zanean, ia ama Virginia norena zan. Eta hori gerra zibilan ikusi zan, eta ez dut ekarri, baina ekarri algenuen ona, argazkibi, ia urte batekoak, 1917koa, amaiur, ez da gita amaiur, markatu, baina, bueno, Eusko Gudarosteko batalioi bateko gudariak ikurriñarekin Begoñako elizan, eta hilabete batzuk geroago, Franco egon zan, fasista Bilbon sartu zirenean, biharamunean Franco etorri zan Begoñara meza entzutera. Eta, bueno, gero badakizue, saltza ugari egon ziela, Begoñako harri bitxien lapurreta, ustezko lapurretarekin, kontatu dugu inoizelan handik eta hilabete irailan, Bilbora ekainan sartu ziren, irailan ekarri zuten gerraren erdian, ekarri zuten Rocioko amaren zilarrezko gurdia Sevillatik, eta ekarri zituzten tambol interuak, Sevillakoak, eta rozierak, eta saldiak, eta dana, eta Begoñako ama, horrela jantzita eta horrela lagunduta Rocioko ama Virginia balitzu bezala eraman zuten Bilboko kaleetatik.
erakusteko ama Virginia espainola zala, eta zala abertzalea. Osa, espainelizatu egin zuten. Duan, bai, erromeria bai, baina aberse erromeriak, hemen mamia ondia dago. Hmm? Atzeko aldean agertzen den herri hori, ja, bat zegoen, zein da hori? Bilbo, Bilbo. Ah, da Bilzatu, ara, Bilbo, zara, bai. Bueno, hemen emakume hauek ipini dizkizu eta hau ere Eulalia Baituaren beste argazki bada. Eta ekarri dizkizu eta ona ze emakume hauek ez, baina euren amamak behar bada izan ziren 1794. Urtean frantsesek Hego Euskal Herria inbaditu zutenean, frantsesak iraultzaileak, konbentzioko armada, inbaditu zutenean, eta orduan, herrietako Bizkaiko tertzioak, herrietako gizonak mobilizatu zituztenean frontera joateko, mobilizatu zituzten, eta hori bili ziren, eta Ermuan da Elge taldean egon ziren, eta baina, frantsesak, ostia, gogorrak, Eta orduan, eskatu zieten, ama Virginia teatzeko. Badakizue, Begoñako ama Virginia edo zein estu aldi, ama Virginiari deitu eta are konpontzen eban, ez? Eta orduan, askotan ateatzen zuten uholdea baziren edola, bajatzen zuten Bilbora eta urak atzera egiten zuten. Orduan, ama Virginia atea zuten, baina frantsesak etzien bape baretu, eta orduan Bilbon larritu ziren eta berriro eskatu zioten Begoñako herriari ama Virginia bajatzeko, baina ez Bilbora jeitsi eta igo berriro. Ez, Bilbora jeitsi eta Donejako elizan astebete egiteko, astebeto 9 egun, 9 urrena egiteko. Eta, bueno, hori non erabaki behar zan? Begoñako udal batzarrean, eta batu zirenan gizonezkoak, eta nazi ziren eztabaidatzen, eta eztabaida gogorra. Eta gogorra, eta, bueno, jauntzo batzuk agertu ziren Bilbora jeistearen alde, et, baina herritar gehienak ezetz. Baina berdin da, ze kanpoan egon ziren emakumeak, ganera aktak dino mujeres solteras ikasadas de Begoña, han egon ziren danak, enteatu zirenean batzuk nahi zutela Bilbora jeitsi esaten zuten hori ekiltzeko, eta hasi ziren harrika udaletxeren kontra. Orduan, argi utzi zuten, handik esala aterako ama Virginia Bilborako. Eta esen atera eta frantsesa sartu ziren. Bueno, eta hemen daukazue Begoñako eliza eta patroiaren jauregia. Hau da, Zumalakarregi zauritu zuten sasoiko grabadu bat. 19. Mendearen erdialdekoa. Ikuste duzu apurbet ondatuta jauregia, baina egia esaten badizuet hori ondatuago egon da. Ze patroiaren jauregia beste baten ere errezuten. Eta nortzuk errezuten? Begoñarrek. Eta honekin, esan nahi dudana da, eta ja, hasierara bueltatuko gara, Begoñarrak, Begoñarren iraganaldia begiratzen dugunean, badirela guk, justez, baliatu alditugun edo erreibindikatu alditugun osagai batzuk, ezta? Horietako bat da, Begoñarrek udaletxe edo udal moduan antolatu zirenean erakutsi zuten jarrera demokratikoa. Komila tartean garaian beti gauza hauek garaian garaiko mentalidaden arabera ulertu behar dielako, ezta? Begoñak bere udal ordenantzak egin zituen 16. Mendearen amaiera, 1580. Urtean. Eta udal ordenantza horien arabera udal batzarrean egon al ziren herriko gizon guztiak izan etxagun, izan jaubea edo izan maister. Eta egon alziren eta hautatuak izan alziren. Hau da, hautagaiak izan alziren eta hautesleak izan alziren. Eta hori oso aurreratua da eta oso demokratikoa da. Ze hor, jabet, hiritartasuna ez zuen ematen jabegoak. Hiritartasunak ematen zuen herrian bizitzeak. Eta gizona, jakina. Hori, eske, hori horregaiti dino, garaiaren arabera ulertu behar dugula. Orduan, egon ziren jakina jauntxoen, Bilbon bizi ziren jauntxo horien interferentziak,
bideratuta beti Begoñako elizatea kontrolpean eukitzera, lehen aipatu dugu zeran ez zuten lortu Bilboren jurisdikzioa Begoñara zabaltzea, eta orduan beste bide batzuk, orain ja ez ditugu aipatuko ze luzenoa, baina beste bide batzuk alegindu ziren, bide ustelak izan ziren, baina bide ustelak Begoñan. Abandon emankorrak izan ziren eta lortu zituzten, eta deustun batzutan arrakasta eta beste batzutan ez, baina hor alegindu ziren. Eta Begoñarrek beti egin zieten aurre, batzutan armekin bebai, eta 1563. urtean Bilboko alkatea alegindu zen Uribarrira joaten, Uribarriko etxe batera, aginte makila goian zeramala. Eta orduan agertu ziren Begoñako fielak eta herriko gizon batzuk lantzaz eta baiestaz armaturik atzera egin zezan. Eta ba, alkatea, Joan Martínez Errekalde, atzera egin zuen, baina 500 lareun gizonen bila joateko, eta lareun gizon horiekin bueltatu zen Begoñara. Da, bueno, gero etzan odolik isuri, zorionez, baina horrela zeuden gauzak Begoña eta Bilboren artean sasoi hartan. Baina, bueno, esan dugu, udalak, Begoñako udala funtzionamendu, komilla eta artean, funtzionamendu baino gehiago, eukizuen, ateak zabalik Begoñar gizonezko gehienentzako, eta hori ikusten da gero ere emaitzetan, ez? Eta adibidez, 1818. urtean, orain dala gutxi izan da, 300. urte urrena, osea, aduanen matxinada izan zen. Eta matxinada hori, piztu zen, Begoñako udal batzar batean. Hor, Espainiako erregeak erabakita zeukan eta Bizkaiko agintariek onartuta, aduanak ona ekarri behar zituztela, kostaldera, ordura arte gu geunden Espainiako aduanetatik kanpo, eta hori herritarrentzat oso gauza ona zan, ze elikagai gehienak eta produktu guztiak askoz merkeago erosten zituzten, eta orduan erabaki zituzten ona ekartzea. Eta hori Bizkaitarrentzat esan bakarrik diru kontu bat, esan bebai, euren buruaren kontrako eraso bat. Eurak ez zituzten tratatzen gizon libre bezala, baizik eta petxero, orduan esaten zen bezala, hau da, morroi bezala. Pertsona eskubideduna ez dana. Eta hori horrela sentitu zuten, eta Begoñako udaletxeko batzar batean erasan zuten. Amaitu dira aduanak, eta joango gara orain, korregidorearen gana, Bilbora, eta esango diogu firmatzeko dekreto bat, aduanak amaitu direla. Eta horrela piztu joan ziren, etzien kasurik egin, eta horrela piztu zen matxinada. Eta matxinadaren bigarren egunean zer egin zuten? Hemen ikusten duzuen jauregi honen aurrekoa erre egin zuten. Begoñako patroiaren jauregia, Begoñarren amarrenarekin, besteak beste, eraikitako jauregia, erre egin zuten, sakeatu egin zuten eta erre egin zuten. Eta bueno, ba, jakina, Begoñaz hitz egiten dugu, langileaz hitz egin behar dugu. Eta hitz egin behar dugu, ba, Euskal Herriko lehengo labe garaietako batzuk hemen esan zielako, Santanan, hauek Etxebarriako fabrikako langileak dira, hor ikusten duzu argazkia, eta langileak, langileekin batera langile mugimendua bebai. Eta 1860. urtean badakigu lehengo internazionaleko bazkideak, militanteak zeudela, Boluetako Santanako fabrikan. 1860. urtean. Mars eta Bakuninekin batera. Hauek dira Larregaburuko mehatzeak, eta hauek dira, lehen aipatu dugu Santutxuko tabako fabrikako langileak. Eta emakume hauek ere, itzelak. Eta hauek 1800, orain esango dugu, 1889. urteko martxoaren 8an, ba, euren zuzendariak txartoago tratatu zituen, eta, bueno, ba, askotan gertatzen dan bezala, muga bat daukagu danok, eta muga hori gainditu zuten, eta orduan matxinatu gintziren. Eta zuzendari hori bere burua ez dutalarri ikusi zuen, eta leiotik bera bota zuen bere burua, hanka apurtu zuen, karabineroak etorri ziren, bueno, joan ziren zaten, orduan pentsatu behar duzue, fabrika hori zegoela, leku urrun eta bakarti batean. Karabinero jantzien eta emakume matxinatu horiek bota egin zituzten. Eta azkenean gobernadore zibila eta guardia zibila jantziren negoziatzera.
hauek ere, naiz eta askotan ez diren agertze, orain, azken aldi honetan ja bai, eh? Baina urte askotan ez dira agertu langile mugimenduaren historian. Eh? Eta jakina, ez dago azaldu beharrik, ez dira bakarrik agertu behar, ez ganera aitzindariak izan ziren. Eta bueno, ba igual gogoratu alditugu presoak be bai, ezta? Adibidez, Maria Izpurua. Bera izan zen abertzaletasunaren lehenengo emakume presoa. Preso sartu Begoña Arrasan eta 1919. Urtean San Rokeko erromeriatik zetorrela, ba antzadanez gora Euskadi askatuta oihukatu zuen eta hortik zebilen baten bati batzitzaion gustatu salatu egin zuen eta kartzeleratu egin zuten. Eta bueno, ba barrura sartu zuten, aste batzuk eman zituen, baina garai hartarako zirraragarria izan zen emakume bat preso sartzea arrazoi politikoengatik. 1919. Urtean. Gero, zoritxarrez, ba, askoz gehiago etorri ziren. Eta bueno, amaitzeko ja hemen balizko aukera batzuekin, ba hemen daukazue erdian dagoena jesarrita, aulkian jesarrita, Carlos Orueda, Begoñako alkateetako bat, azkenengo alkateetako bat. Eta bueno, personaje bat, interneten daude beraren ganean idatzi ditugun gauza guztiak, baina bueno, serie bat egin daiteke bai honekin, eta Euskal Telebistari esango diogu ja animatzen da, baina bueno, ba adibidez, bere ekintzarik celebrena izan zen tranbian doala egun baten Begoña, Bilboti Begoñara, jente gehiago zegoen tranbian, bera ja esan alkatea, baina hilabete gutxi harinago utzi zuen kargua, okerrez banago, buruz harinaz, baina eta bajatu ziren danak, eta ja, hau bizi izan, badakizue itsas komandantzia, itsas institutuaren etxaletan ondagoen Begoña, hor ambulatorien ondoan, ba hori izan bere etxea. Orduan, bera, tranbian joan zan, badakizue inguratzen, kanposantua inguratzen, eta geltokia zegoen Elizaren parean, Elizaren albo batean. Ba, honek ohitura zeukan, ba, ja, ba, gizue, tranbia martxa geldiro joaten zan, eta orduan, ba, geltokira aldu baino lehen, bera ja martxan bajatzen zan, bere txera joateko, harina joateko, ez? Orduan, ba, dirudi altxatu zala, eta pertsona bakarra gelditzen zen tranbian. Kasualidadea bere enemigo politiko horik eta ondilena, Enrique Bengoa. Bere kontrako salak eta kipinitakoa, eta, bueno, ba. Eta, orduan, bere paretik pasatu zan bajatzeko, eta badirudi zerbait esan ziola, hori inoiz esan argitu. Eta Bengoa ere, ba, etzan kikildu, zehaz esango zion, eta total, hasi ziela hauskan, hasi ziela pelikan, borrokan. Eta alako batean, ba, Bengoa bere burua nahiko estu ikusi zuen, eta pentsatu zuen trenbidetik bota nahi zuela. Eta orduan, pistola bat atera zuen. Oesteko pelikuletan bezala txikia. Eta tiro, hiru tiro, josizkion Orueri. Eta Orue alanda guztiz ere ba, dominatu zuen, eta dakize, eta bueno, eta ja, bota zuen tranbiatik. Eta bajatu, bera be, bajatu zan tranbiatik, eta orduan kontuatu zan odola zeukala. Eta orduan esan zion handi pasatu zan bati eta zu, joan etxera eta esan enoala bazkaltzera. Eta berriro sartu zan tranbia, eta bajatu zan Bilbora, aleiltza doktorearen konsultara, ea tiroena konpontzen zion. Tiro bi zeukan eta oso larri egon zan. Baina, bueno, gero salbatu zan eta jarraitu zuen bere martxarekin. Bueno, eta ja, azkenengo kontua, eta honekin benetan amaitzeko, bueno, hemen behi gehiago. Azkenengo kontua, herri baten historia kontatzen dugunean, niretzako beti harrigarria da, adibidez, Bilboko historiari buruz orain dela 20 urte anexioarekin, o anexio barkatu, 7. mendeurrenarekin publikatu zen liburu bat, ez daukat apuntatuta, baina bueno, pentsatzen duen baietz, baina ez dut topatzen. Eta liburu horretan, bai, Bilbao a través de la historia.
Bilboko historia osoa eta kontxo, euskeraren ganeko aitamen txiki bat. Zazpirion urteko historia eta aipamena da, ganera, bueno, apurbet nire ustez, penagarria, ze bakarrik esaten du, ba, Unamunok, gogoratuko duzu, Eberitzaldu ifamatua, ba, Lore Joko, ba, horren aritik gogoeta bat, ez da? Orduan, jo, niretzako harrigarria da, ez da? Ni pentsatzen du, Parisko historia idatzi beharko banu, eta demagun 100 urte barru, Parisen inok ez duela frantsese egiten denak ingelesez egiten dutela, nik uste dut, Parisko historia liburu batean hori kontatzeko moduko gauza bat izango, gauza importante bat, ez? Hemen beti inda frantsesez, ba, orain denak ingelesez egiten, inok ez daki frantsesez. Baina, zuk idazten duzu, Bilboko historiari buruz, eta hemen beti euskeraz eginda, erderaz bebai, gehiago edo gutxiago, baina euskeraz eginda, eta ez da, inon agertzen, ez? Eta nik uste, Begoñako historia egiten badugu, eta orain aprobetsatzen badugu Mendeurrena, apurbete gauza hauek komentatzeko, euskararena agertu behar dala, ez? Eta argazkio da, mila behatzeun garren urtekoa. Hemen daukazu, udaletxa horrean ume batzuk olgetan, ez? Gustavo Maeztuk, sasoi hartan, idatzi zuen Begoñako umeak esiela euskaldunak, etzekitela euskararik. Ba, Gustavo Maeztu apurbet, baina kontxo, jode, kirikino, euskaltzale petoa, ez dago esan beharrik, ba, urrengo urtean, mila behatzen dabian, Begoñako lisan aurrean, ume batzuk ikusi eta galdetu ziren euskeraz. Etzekiten euskerarik. Ta batek esan ziren, ba, nuestros padres sí, pero no nos han enseñado, y tal. Kirikinoz, badirudi, Begoñako gaiarekin arduratuta zegoela. Ze, mila behatzen dairuan berriro idatzi zuen, eta kontatu zuen, Artxandaldeko neskatila bat joan zala doktrina ikastera Begoñako elizara, bakizu abadek doktrina irakasten ebela, katezismoa, eta eume euskaldun utxa zan, txekien erderarik. Eta Begoñako abadeak, esan zioten, eurek ez ziotela doktrinarik irakatsiko, ze eurek erderaz bakarrik irakasten eben. Eta nahi baeban, gurasoekin ikasteko. Eta bestela, eze bala ikasiko. Bera, ja, kirikino nahiko arduratu da zegoen, baina. Gurren gurtean ere, kontatu zuen, ba, San Inazio egunean han egontzala, eta elizako prediku guztiak, nahiz eta fraie euskaltzale izan, erdera utzi izan ziela. Eta zer gaitik, eta fraie esan, eske jende askoak ez daki euskerarik. Eta gero, kirikino esatean, bai, baina ni gero, egona, sudaletxe horreko dantza saioa ikusten, eta lautik hiru euskeraz egiten zuten. Baina Elisa dana erderaz, eta predikaria euskaltzalean. Eta mila behatzen damaseian, kirikino berriro ere, zate ban, badakigu Begoñako Elisatik despatzua emontzakola euskerari. Despatzua bota indala. Naiz eta euskalduna den orain dino Begoña herria. Orduan, bueno, hau dana kontatu behar da. Ez da, Begoñan ez da euskera galdu Elisagaitik bakarrik, baina Elisagaitik bebai. Beste faktore asko gondia jakina. Eta bueno, hori kontatu behar da, eta kontatu behar dugu, ba, igual ume hauek, ikusten ditugun ume hauek, igual ez zekitela euskerarik. Igual ziren kirikinorekin itzein zutenak. Hauek, ostera, euskera ikasten egon ziren. Eta Karmelo aurrean daude, eta hauek dira, Eusko Gaztediak Bilbon antolatzen zituen euskara ikasteko eskoletako umeak. Orduan, ikusten zan arazoa eta bilatu ziren sumeki bada ere, ba, soluzioak. Zoritxarrez, ba, badakigu gerrak eta bide asko moztu zituela, ezta? Eta ja amaitzeko, baziren ere Begoñan euskaraz bizi nahi zutenak. Eta baziren Begoñan ere euskaraz idazten zutenak. Eta batzuk kirikinok Euskadi egunkarian zuzentzen zuen euskararen atalaren kolaboratzaile edo korresponsal moduan idatzi zuten. Kasu honetan hemen Otxarkoagako kontu bat ekarri dugu, baina 1916 eta 1937 urteen artean, ba, hortik dauzka zenbatuta, ba, 6-8 lagun gutxienez idatzi zituzten euren kronikak, tarteka, batzuk igual bate hobi, beste batzuk dozenatik gora, Begoñako kontuen berri ematen. Eta askoren ardura zan, ba, hizkuntzaren gaia, ezta? Eta orain ja benetan amaitzeko,
euskararen bidez heldu zaizkigu goz asko, euskarari kasu egiten espadiogu, euskarazko prentzari, garai hartako prentzari espadiogu kasu durik egiten, gauz asko galtzen ditugu. Hemen dago Iñaki Gaminde euskararen bidez hemen batu ditu antzinako sinezkerak, antzinako ohiturak eta adibidez hemen euskal mitologia, hemen otxarkoan gaude, baina eske hemen lamiak egoazan hemengo agertzen ziren, ez? Hemengo erreka inguruan. Lixioa egitera etortzen zirenean eta sinizkera guzti horiek hemen izan dira, ez da joan behar Orozkora edo ez da joan behar ataunera horrelako gauzen bile, ez? Eta horietako bat da, kirikino batu zuen kopla bat, eta horrekin amaitzuko dugu, kantatu barik, eh? Matza horria zabal begoina ganean, neu bere angoa naiz bai zorionian. Oso ondo, Héctor, joder, ondo gane egin duzu. Bueno, eskerrik asko, benetan, eh? Esto se chica. Benetan, nik galdera bat. Zerbait dakizun edo ikertu duzu zerbait sasoi horietan, aipatu duzun sasoi horietan, otxarkoagan, zer zegoen, zer, badago zerbait aipatzeko horik, arbolantza, otxarkoaga aldean edo? Baserriak. Baserriak eta ez dago... San Justu ermita, eta ez dakit, nik gehiago ere ez nazi gehiago. Bai gauza bitxi bat, txikikeri bat, baina bigarren karlista da izan zanean, ama Virginia ipatu dugu, ama Virginiaren irudiarekin keskatuta ibili ziren. Eliza, gerra biletan gelditu zen, fronte lerroaren erdi-erdian. Eta orduan, bigarren karlista da ja, karlisten setioa estutu zanean, Bilboko agintari militar batek eman zuen agindua irudiaren bila joateko eta ekartzeko Bilbora. Segurtasunez gordetzeko eta olaz. Ja, ez zegoen Elizan, refugioko komentuan zegoen. Eta, baina, bidali zituen gizonak eta parte idatziz paper bat, eta paper hori karlisten eskuetan jauzi zan, eta ja, eurek eraman zuten, eta lehengo nora eraman zuten? San Justo ermitara. Eta negon zan gordeta tarte batez, eta gero erabaki zuten hori eretzala oso leku segurua, Bilbotiko oso hurbil zegoelako, eta Larreako komentura eraman zuten Zornotzara. Komentario bat ustea, nien azte gonia zetarra, abandu tarra baino, eta Bilbon euskera egonda Bilbotan honetan. Eta elizate guztietan deustu izan ezan. Nik deustuko aipamen bat baino eskote zetuten asko edena da. Iztegi egiten du aipamen bat eta gero morfologian beste bat. Baina hemen gu hasi ginenean, ez dut abiok hemen, laroi garren urtean, urte batzu pasadidez, horrak karritu itena zorreatik, ez kirikinok esaneko haiti. Gu ibilginen hor arboan zain gurun, aber, euskaldunik topaten geldun, ez, eta zerriak egon ezkero, igual, eta ume batzuk egon ziren horretan, eta pregunta ingun zen, erderaz, umeri, oi, ez, abizte algin, abre euskera plakin, eta ume desa osuen, ez, eta holan hasi ginen, Fidel eta horrekana, zenit izaskun eta izango ziren, baina, nosotros, euskuen gu, zuntzein de dio, dio gauz, horretik arritu ditena, zeu uste dut, begonia bide egun ziren, begonia pekoa, begonia urbanoago bat, eta begonia, ze, guri, Carmelo desatu eskun, horrekoan zako, esatuzkun, joder, erantzako zela, laun viaje eskolara bajateko, baina eskola deputen egoa da. Bai, karo, karo. Euskera narire, lehen esan duzu, zorki zer lan. Bueno, gure amak erdera, esateun, liberako merkatuan, erantzako hori erdera zan, txika puntun zorki, bai, zaran. Bai. Ire zuke euskera esan duzu zen berba horre. Eta hori izan da, nik eduzki dodan erdera. Nik Orzuelo ikasi nauen euskal filologia. Nik beti esan dutien esan ditzin doren dago. Nik honen beste erdera, oain egiten dugun gaine erdera, egundo berez dut ez dut Bilboa. Ja. Eta nio euskal dun barri naz, eh? Osea, enar baxan den diren bateri. Bai, bai.
izango dut, nire ama hizkuntza erdera izan da, baina beti onda euskara egin dut. Oain ez da ona, Bilbo Sarreko zazpikaletako dendatan, hartuten zan beti saltzaile euskaldu, zen negozioerako komeniaken. Eta hori dutaten zen, ez, lasikizitan eta rolako dendatan, beti goten zan euskaldu bat, zer, herrietako akendurten ziren, eta hartu, negozioerako ona zan, zozoain. Nik uste dut, problema hau ikerra garri dela. Oain Bilbon dekugune, nik jubilan hasen ikona, inozko erdera gehien egiten dut. Esteko noa zein. Eta hori lehen ez dut, epazik egizan. Eta hor bat dekugu zer pentzau. Eta ez zuten nire, normal. Ego galdu dut biztu. Baina, garai horretan, ezagutu nahiko nik euskia hori zer lan ikusi, eta zer lan dago zen ez da hori. Eta, mugat ikarra paseatzera, hartako gotzen egin. Ez dituko. Baina, edo eta marreko amarkadan, nirekin bi ikerde izan dituen, eko bat euskaldu. Hori, baina, egoten izan dide. Nire, hori, hori. Ahora bai, baina dineko orduen bizirik zegoela. Transmisioa ere bai, zerre gazteak ziren, eta ere getxetik ikasitako ziren. Hori besterik ez, apuntatzen. Bueno, hemen dugu koldo, bertokoa eta euskalduna. Hor dago itxarita, baina zu hori... A ber, nik umetako idea bai dukat. Orduan, hirurogei Nesta baserreta guizan normalen kalean, nik uste gerrausteko historia ziren. Eta zuela inok euskararik egiten. Dizu, euskara egiten zan etxe barruta. Tadik, ja, nahiko helada adietu, osea, urteak horrela joan da, konturatunaz, danak euskaldura ginela. Osea, nahizta erderaz gure artean eta danak, nintze guztien eta orduan. Kriston, nik uste gerraustean, bueno, Japore, mila bat. Bai. Ez da, ez da hori bakarrik, Elisa eraz, misan duzuna, eta ibarki egin, bai. Eta ikutu gerra ostean, egin ikaragarrizko zea gurtzen, eta nik erekian, ia Bilbon egiten zen, bueno, arbolantzatik eta euskara egiten zen, alik eta nagusitu izan arte. Du guztia erdera utzen ziren zuen. Etxe barruan bai, suposatzen, etxe barruta, eta ingo zen, baina ikutu gerra osteko fenomen hori, ikutu eta aipatu behar da, ikutu gerra apego kizuela bere izu handia. Zer kasuan, eta pikurtea usuan gure basarri zen eta goiko basarri zen batean demolako dimustar bat eta nera mami markina da zen. Oin, nere txien diabisek eta itxe euskalduna. Oin, puntuak nere uste zen. Nere txek esan nekune fabrika gaztiarri. Basarri zen, gero gerrazten esan amarre urte preso eta gero ba horre hori zen. Eta hor Nuzotok klabeat nire ustez, nire soziologo esateko, baina txabareko fabrikaz, ikuduko matalogo zera usuan, esan euskara egiten inundi ginegaz. Eta nire amazen nati da markeniz, nire markeniz, eta gurtu esan ez egizien larratian. Ja. Hare, publiko, nire txea baron. Osoan, matalogo zera usuan, zer. Bueno. Lenguan ikusten Bizkar Zorro pelikulan, batek deskubritzen du bere amak euskaraz bazekiela, eta ongoi urte edo dituela gazte batek. Tardun nik komentatzen duen, berdin. Nik jakin duen amamak euskaraz zekiela, nik euskara ikasten duela mazortz urterekin. Bet. Erak ez dezuen batera bizten. Ja. A Begoña Arrasan? Bai. Bai. Ze hau zut, koa? Matalobos. Bai, bai. Luzidades, utxarkoa da topolimo bezala egitatziz, daki honen noi zagatzen den. Nik ezin duzu dut erantzun, ez dakit. Maten duz arra dala, baina... Bai, baina nik... Bueno, Bai, orain bogan dago pentsatzea bekuniatik datorrela. Bakizue Enaok
idatzi zuen usto tamazazpigarren mendiaren amaieran liburu bat, abeliguaziones, ez dakiz zer. Bueno, idatzi zuen, Bizkaiko kontu batzuk esaten zituen, eta tartean, ba, Loiun, ba, zegoela erromatarren garaiko harri bat, eta harri horretan idatzita zegoela latinezko zaldi bat. Eta zan, bekunienses ok munierunt, edo lako zer. Hau da, bekuniatarrek hau egin zuten. Orduan, hori urte askotan ensaio kasurik egin, segero harri hori galdu zan, baina azkenengo urteotan, ba, ikertzaileek pentsatzen dute, baietz, naiz testigantza hori nahiko sinesgarria dala, ez? Eta orduan hasi dira pentsatzen, a ber, bekunia hori zer zan. Eta posibilitate bat da, erromatarren garaiko hiri bat izatea, ez? Eta ez dakigu non dagoen, ze hori badinotzuet Loiun agertu zan, harri hori. Eta ez dakiten bekunia hori non egongo zan, baina posibilitate bat da Begoñako elizaren azpian egotea. Izatekotan. Beste batzu ez da, igual Malmasin, bakizuen Malmasin mendian, hor kastro bat dago eta hori induzkatu gabe dago, ez dakigu zer agertuko da nor, baina egunen batean ba, ekingo diote lanari. Orduan, bueno, posibilitate bat hori izango zan, bekuniatik etortzea. Baina, ni besterik. Bueno, beti, Joseba, patun. Eta otxarko garen zentzua zinda, eskain beste gauza esaten dira honetaz. Nien az filologoa, eta argite esango izut, ideari pez. Bueno, horien Joseba hitz egin duela, lehen neurri nazionala zeukala itxaldia, baina internazionala. Ekuaderretik etorritako Joseba. Eta gainan kaputxinoa, ia zer dinozun, egon dela hor, formal. Hora, ezkerrik asko jasiba, ziru bai, euskal txalde petu, hori egia da. Normalean itxaldiak ametzen ditugunean beti gaudenez, nola beti gelditzen diren gauza, komentatzeko eta bar, hori egiten dugu, matxerrin elkartean, eta gobidatzen zituztegu, ba, bertaratzea eta garagardo batzuen artean sakontzeko gaiarekin eta bar, ez? Bai. Ordu, Oiako garagardoa, txakolina ez dagoenez, pues dagoena, bueno. Orduan eskerrik asko berriro eta bakizue erdera ja, o sea, barkatu, baita ere eta benetan esan behar dut eskerrak nakorreri ona etorte betik bera da ordua etzen dena musutruk eta bolondresa hau grabatzeko baldintza honetan eta hori eskertzekoa da be bai. Orduan eskerrik asko nakor. Eta jarraituko dugu lanean, torkizunera begira, bai euskaraz baita ere erderaz beste batzuk, gure pentsamendua, gure historia eta gure espiritu kritika elikadura emoteko, paiak baitu alternatibak eta berton besteak beste hemen ere jorratuko ditugu. Bai, eskerrik asko.